Ander! Ander! Hola, hortzauden! Kaixo, Iber! Moduz? Ondo, zuzu? Ondo hemen, atope? Prepatuta maratoirako? Ze maratoi? Maratoia. Ni nau korrika iteko prest, EITB-ko maratoia, Ander! Hasi da, EITB-ko maratoia? Claro, Alzheimerrei buruz. Ta zin bar dugu guk? Bitu, inberteu gure oroitzapenetaz hitzein, eta zeinen ederra den kanta grabau. Ah, bai, ez etakena? Hori da, polipolitxa dana. Nikak figatu barako dute. Figaro, Figaro! Gaur aurkeztuko dizue zeintzuk izan diren nire Erasmus esperientziako momenturik kutxunenak. Oso ondo gogoratzen dut lehenengo eguna. Izan zen oso egun berezia, oso urturi nengoen, baina Koinbrara iritsi bezain pronto hiriarekin maitemindu nintzen. Kolore ezberdinetako etxeak, guztiaren goxotasuna kaleetan. Lehenengo gauean ikasi genuen botillak irekitzen isginaren batekin, eta errezkeroztik gaude beti botillak horrela irekitzen. Dut inoiz aztuko nola dantzatzen genuen aurreskua etengabe edozein lekutan, edozein pertsonarekin. Zer esanik ez Euskaldunekin bizitako momentuak, batez ere afektan genuen momentutan. Ustez, Erasmusa da gauza bat, nire lagun batek esategu beti, behin inbar dana eta denok inbar deuna, temporada beste herrialde baten bizi, eta zu bakarri jun, eta ikusi nola modlatzen zean. Kriston esperientzia da, nik adibidez betiako gordekoet aberdin, nerea bezala sentitzet eta bakit etorriko naizela, jain ez pentsatzen dudaran etorriko naizela berriz. Nik hemen gehien bat, bizkaitar batekin indetarremana. Gezurrari irudie bai ez, hona etortzen zea eta Euskal Herriko batekin ibiltzen zea gehien. Nik ustete bai, azkenen hizkuntzak bai setitzu behintzat etxetik gertu ez, eta horrek asko iteu. Erasmusa esperientzia daztezin bat da. Eta horregatik aninien nire amengo lagunei papertxo baten idaztia nerekin pasaduen momentu hon bat. Inoiz aztuko ez duen. Cuando ganamos el partido de vóley en Rimini y como premio nos dieron una botella enorme de limoncello. Hori oso nahi izan zen, plaira joan ginen lehenengo aztian, eta voleibolen jolastu ginen, que, por cierto, oso ondo eman zitaten, eta irabazin genuen. Eta premio limoncelloa ito esan bezala. Geokoak. Etorri naiz Lejamerko toki gustuko du daikpe. Eta etorri naiz gure ondartzatxora, nik eramango beten gauza berezina. Inoz aztuko ezeten jendea da, nire lagunak. Naiz da inoz berdinak izan, bai kulturalki, pertsonalki, asko gotakotut faltan. Hemen askotan etorri gana iluntza ikustea. Bite genitu nigerik eta karrerak, nola zan, pixkat, tximeleta horiek ez, jende berria zautzen. Lehenengo egun horretan, ineman lagun bet, Álvaro. Álvaro da kalean bizitan pertsona bat. Justo ikusen gani etxe azpien bizarda tipo bat. Gero arroza iten egon nintzen bitartean, zan eban, igual goze da, eta zeuzer beroa ez dako txartu etorko. Eta horra zizan aburrot gure laguntasun, ez da, zinen berba, ez da ginen denpora asko berbaz. Oin goaz arantza bidean, hau zan nire etxea, eta hori zan bera baten zan dekue, ez da. Inoiz ez dudan ahaztuko momentu bat, Sevillako setetan egon nintzen lehenaldia da. Nire lehenengo minutuak eman izan ziren, nire gurasoekin, super urduri. Kabildon plazan nago, oso plaza bitxia da, niri pila gustatzen zait. Orain dela hilabete batzuk etorri nintzen nire lagun batekin hemengoa. Lekua bero kutsizuten, eta egon ginen denbora luze batez hemen gustora hitz egiten. Eta egun hortatik aurrera, super lagun honak ea, eta ez dut inoiz ahaztuko ez dara. TikTokak dantzatzen ikasi denuen, eta ja gera nivel pro. Da super divertigarria berez, batez ere lagunekin ondo pasatzeko eta. Jardin botanikoa da nire Koinbrako leku kutxunena. Asko gustatzen zait natura eta batez ere loreak ikustea. Nik uste dut hoberena izan dela bidaiatzea. Erromara jutea, Oportora jutea, Lisboara jutea, Iluna barrak ikustea izan dira momentu politenak, baina beti ere lagunekin. Hemengo lagunak bai dira betirako eramango ditudan gauzarik politenak. Álvaro ez dau, deko anaia bat, eta bera bizan anaiagaz, baina ukizan gen bronkan moduko bat. Eta horren Álvaro esaten zuen da bitxu, nire anaiagaz txartoratenaz. Kalean, ez dozte importa lo ditea, zolan aurrezten dut, eta deko dirue janari entzako. Egia da,
berak edaten zegoela, eta alkoholismoa zarazo bat. Eta ikasten bazan gauza asko Uruguayeri buruz, eta Uruguayeko bizitzari buruz. Albar, espero, zauzen lekuen zauzela, berrizte batean. Genen mundu guztik esate dizu Erasmus, enbidia, zendu pasako ezun. Eta ikustea eta esperientzia irukatzen nahi dela. Iluntze hori baita gerturatzen nahi dela, ez? Nostalgikoa da, beti haukau etxea bueltatzeko gogoa, beti sartzen zaizu etxeko, ez? Herri min hori, baino hemen bizitako gauzak ere oso politak dira. Bueno, eta nola ez, Giraldon egon nintzenen lehenengo aldiz, ez dut inoiz ahaztuko, osea, gainera, osea, etorri nintzenen, nola, udazan, osea, kriston eguraldi joan egiten zuen, ez orain, egia da, esaten dela hemengo Sevillako gauzarik garrantzitsuenetariko bat dela eta normal. Hemen zaudenen ulertzen duzu. Cuando fuimos al Jardín y Margarita y nos sentamos en el césped a comer. Estan momentu politxak hain zaizkitetatzen burura. Ez que hasierako momentu horiek kriston politia dira. Junginean, hori, hemen alboko parke batea, eta ez dakit, hor jendia ezautzen egon ginean, eta jaten, eta oso guai esan zen. Primera fiesta haciendo de las nuestras. Kariño gehienekin oroitzatzen ditutenak lehenengoa dira. Osea, azkenean hor, ikustezu jende berria, toki berriak, parrando botatzeko, eta hori dena. Ez dakit, oso kutxuna da nire oroitzapenerik. Oso guaia da esperientzia. Nik edozeinei rekomendauko nion, eta ja bukatze behar dago, baina bueno, es lo que hay. Hemen gatuko nintzen urte osoa, baino ezin dut, eta penakin, baino gehatzeian 2 aste hauek tope aprobetxatuko ditu, tope, bintzat oroitzapen oso polis bat ematet, bai Erasmusetik, bai Eskoziatik, kiston herrialde politia dela, eta baita ere Abertinetik. Osa, ja 3 hilabete daramagu ez, que es locura. No, baina, ez dezu sentitzen daramatzuela hemen, ez dakit. Super denbora gutxi, baina denbora gutxi hori da como 5 años, osea. Da super intenso. Daramagu bakarrik 3 hilabete, baina ja pasa dira 3 hilabete, baina eskera como... Bai, esan, lagun bate beti esateu, dala behin bizi barrekoa eta denak bizi bar deu lau. Osa, porque mora guzti zaude, kanpon, moiten, bidaiaten, unia gutxi zapaltzezu. Bai, total. Baina honetan gertatzekotan neuzkalako bidai batzuk hartuta, zenba gauzen gatik, teniak eten volver, bai. Matezian kriston beldura, como, ez dakit burbujau puskatzea. Bena mateit jutea, baina bakit baita, tipo, ja nire etapa itxiten dala, osea, guztuan hau dintzen Erasmusakin, eta jazta, osea, ez dela en plan, tipo, hemen jaunaret betirako dalo, bueno, bizide, eta presna hola eta etapa izteko. Gaude super sentimental. Bai, jarriko gehan egarrez, ez. Eta naizta pixka zaila izan oroitzapen kutxunena aukeratzea, nik uste bat hau aukeratu berko banu, izango zala intziskiaten despedidak. Hona eta horri baino lehen, nire lagunak sorpresan lanian neola despedida bat intziaten, pizzas mozorra uziaten, eta geho parranda juinean, eta pixka bat tinki-winki bukau genuen. Nire familiak ebai, ni hona eta horri baino lehen, azkenengo egunean intziaten bazkai bat, eta dandanak junta hauzian, eta bazkaldu genuen, egon ginen juntu. Oso ondo gordeta eskatorra itzopen horiek bihotzean, eta ezagit, mina engozin horien galtzea egunen baten. Ze gure maratoiak ez datun bezala, Alzheimerra ez da buruko gaixotasun bat bakarrik, bihotzeko gaixotasun bat bai. Badakizu oindala ETV-ko maratoia. Orduen gaur kontako dugu gure bizitzako pasarte polit bet ez da. Dakizu nina zela Mungiarra, eta Mungiarra ospatzen dira San Pedro jaiak ekaina maieran. Egunentako baten dituzozten ikastolako zuzendariek, urte horretako Mungiko jaietako pregoia, gure neban nik emon. Gente tilloa, claro, nintzen ume bat, amazazpe urte txugez, den Kriston ilusioa, gero jaietan beti, el pregonero! Bizitzako oso momentu polit bet, ez da azkenan bizizen zaren herri horretan lagundutea eta herri horren parte izetea, horrek esteko presiorik.
Oroitzapenetan pentsatzen jarrita, egia esan nik txikitan bizinunetikan gehiena ez duteko gogoratzen, ez bali mazan nire gurason bideo eta argazkigatik, ia beti gogorazten diatena behin nire urtebetetze baten bazkari bat ingenun, eta momentu baten nire gurason bizatikan alde inun, eta esagertu nintzen. Eta aurkitu ziatenen, neon aitan kotxe berrin, barrun, eta aitak utzi zen, kotxen zeukan pintura pote txikitxo bat, komunan, tetxoa pintatzen egon zarako, eta nik zegin bat, pintura potea iriki, inguruko ganak jaja, parre asko, baina nire aitak, santzola, kotxe berria, eta pizere guztia, txuria, eta argazkietan gamak argazkatea zen. Horatzen naiz lehenengo guna berarekin, eta eske super emozionatuta nago, zeren eske oroitzapen polita da. Pilo bat maite diot eta faltan botatzen dut pila bat, biloi, horregatik jarri dut. Suradera hau, nire anaia egin ziten. Gainera eske super polita da, super txintxua, super txikilla, da kukisimo. Erasmusera etorri aurretik nire lagunek agur rafari bat egin zidaten, sorpresa modura. Cristiano Ronaldoz jantzizin induten, 1000 sorpresa eman zizkidaten eta beste gauzen artean egin zuten pasapalabra moduko bat gure herrialdeko galderekin. Oso gau berezia izan zen niretzako hori. Joan aurretik denok batera egin genuen afaria da nire oroitzapen kutxonenetariko bat. Guk ingenun denak barriako guztik 18 urte egin nitunen, denai opari berezia intzitzaigun, eta noski neie intziaten bereziki betiako gatu getena dela kuaderno txiki bat, eta kuadernotan daude nire bizitzako argazki guztik, eta argazki hori bako ditzen zerbait idatzita ez. Eta egia esan, hori izangoa zerbait betiako gordekotena, eta askotan igual oain ez nago etxen, oain ezin detoin, baina bai etxena honen hartzeit kuadernoa eta hasten naiz horrik pasatzen, oroitzapen horreke ematizkizu beste oroitzapen batzuta, eta nik uste dela politxena, eta hori da nire gorko oroitzapena, eta hola bintzat lagunei bai keinu bat iteiet. Zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Herri txikietako festetan esnatuko bagina bihar, dantzatuko genuke plazetan sekula santan ez bezala, eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria, azkenengoa bailitzan edota denetan lehenengoa. Gu zorionekoak gordetako ametxen kutxa irekiak, zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Ilo bakamona ezagutzean aritz bat jaioko da urbasan, urtekin ohartuko gara betirako biziko zela, lagun minekin iluna barra eternala bihurtuko da, xuxurlatuko digu ilargiak oraindik denok ez gaudela. Gu zorionekoak gordetako ametxen kutxa irekiak, zeinen